Zorroztarri esposaketa hiru euskal preso politikok sortutako esposaketa bat da. Eskulturak Zigor Merodiok egin ditu, eta gero eskultura bakoitza bi bertsoz lagunduta dator. Bertsoetako bat Jon Troitiñok egindakoa da, eta beste bertsoa Alaitzaritik. Zigor Merodio badago Monde Marsaneko espetxean, duela 12 urte barruan. Gero Jon Troitiño Murtzean dago eta Alaitzaritio Horreneseko espetxean espetxeratuta. Orduan bada esposaketa bat elkarrengandik urrun dauden hiru preso politikok sortutako. Denean 2009ko abuztuan eraman ninduten Fresnesera eta sartu ninduten lehen divisioan eta bertan bazuden besteak beste Zigor Merodio eta ja orduan ari ziren bai bera eta bai beste kideak bazegoen eskultura aktibitate batean parte hartzen zenarriarekin, buztinarekin zen eta ni haiekin batera hasi nintzen eta bertan ezagutu nuen Zigor eta bertan ere ezagutu nuen Zigorren eskulturarako afizioa eta... Espetxe askotan, ziurrenik gehienetan ez dela egongo aukerarik alako aktibitate bat egiteko, ez? Igual kasu batzutan badaude aktibitate batzuk eta agian haietako goren bat, adibidez, Fresnesen bat zegoen ere margoketa egiteko aukera. Baina, eskulturan ikustu dela zerbait arraroagoa. Dena den, Fresnesen bat zegoen aukera hori, eta egon zen urtetan zehar, eta probablemente jarraituko du egoten. Zegoen ere margoketa egiteko aukera. Eta gero Hilderren ez zegoen aukerarik, Zigor egon zen Fresnesen 6 urtez, eta gero eraman zuten Hilderrera. Eta bertan ez egon aukerarik, baina Zigorrek zuzendaritzari eskatu zion eta egin beharrekoa egin zuen lortzeko eskultura egiteko aukera izatea. Egia da, espetxea da espazio, ez da bakarrik espazio opresibo bat, bada espazio opresibo bat, baina gero da espazio ere oso monotono bat eta denborarekin jende askori gertatzen zaio rutinen ondorioz, espazio fisiko beti berdinak ikustearen ondorioz, beti jende berdina ikustearen ondorioz, sormena nolabait, atrofiatu egiten zaiola edo. Eta egon dira eta egon ziren Frantziar estatuan garaian, espetxe ezberdinetan eskaerak eta baita ere Frantziako artisten aldetik eskaerak artea espetxetan presente egoteko. Eta egia da, margotzea, eskulturak egitea edo beste espresio artistiko batzuk lantzea laguntzen du, ez soilik presoaren sormena eta adierazpena lantzen, baizik eta baita ere, pixkat, espetxearen errealitatetik ihes egiten, ez, abstraitzen, eta hori da gauza bat, nire kasuan behintzat, garrantzia handia zeukana espetxeko egunerokotasuna eramateko. Nik ezagutu nuena izan zen elkarrekin buztinarekin eskultura egiten genituenean egin zituen eskulturak. Egia da Zigorrek zeukala asko, azkar eta kalitate, hau subjetiboa da evidentemente, baina kalitate handiko eskulturak egiteko gaitasuna eta nahazten zuen pixka bat euskal folkloreko elementuak eta gero baita ere elementu arte sovietarra izan daitekena edo eta zen zalantzari gabe eta distantziarekin talento gehien zeukan presoa, ez? Gauza material askorekin eta espetxea da horren erakusle oso garbia, ze askotan askotan beti ez esatearen materialak faltan daude, ez. Orduan artea, artisautza, sorkuntza egin daiteke kasu honetan harriarekin,
baina egin daiteke ere ba hori hogi apurrarekin, egin daiteke ariarekin, egin daiteke aguakate ezurrarekin, egin daiteke jaboiarekin, egin daiteke material pila batekin eta espetxean ba kontuan hartu da ba, materialak, ohiko materialak edo bueno, pues material erabiliak kasutan harria edo izan daiteken amargoa askotan falta direnez, ba preso asko hori da egiten dutena, ez? Pues egiten dituzte pulserak, egiten dituzte kolganteak ba aguakate zelarekin, aguakate zurrarekin edo eskura daukatenarekin eta azkenen da pixka bat ez dagoen lekutik ba zerbait ateratzea sormen horri irtera bat ematen da. Daitezke asko, ba, probablemente bat izan daiteke ba, arteak egiten duela espetxea atseginagoa eta bizitza eramangarriagoa presoarentzat, baina beste bat izan daiteke simpleki ba, klase batzuk jartzea adibidez edo aktibitate bat eskaintzea ba, espetxearentzat lan bat dela eta komplikazio bat, eta ba, presoaren ba, bizi kalitatea hobetzeko ba, espetxeak bizitza komplikatu nahi ez izatea. Baina egia esan, egia da ere, bueno, ba, Espainiar sistema penitentziarioa ez dut ezagutu eta oinarritzen naiz gehiago ba, Frantzian ba, ikusi dudan horretan, ez? Ba, adibidez, Fresnesen gertatzen zen, Fresneseko txakurrek presioa egiten zutela, presioa egiten zioten zuzendaritzari aktibitateak murrizteko. Zergatik, ba, aktibitateek lana egin arazten zieten txakurrei, ez? Eta haiek ba bueno, pues haiek ez duten lan egin nahi. Daude ba presoak bizi baldintza txar batzuekin, dauzkate esparru batzuk eta gero daude txakurrak ba bueno, pues ez dutenak lan egin nahi eta esparruak kendu behar baldin badizkiete presoei, ba ez dute inongo konplejorik, ez?